Va. Ille esker Nafarroa. Nafarroa. Berriz altza. Gurea da garaipena. Nafarroa berriz altxatzen ari da askatasun individual eta kolektiboak defenditzeko. Aunitzik hasi dugu pandemia honetan, eta aski dela diogu. Ez dugu erabakiak Madrilen hartzerik nahi, hemen eta libreki erabaki nahi dugu. Gure etorkizunaren jabe izan nahi dugu. Con esta manifestación no termina nada. Con las movilizaciones en recuerdo de la rebelión popular de 1521, comienza una nueva etapa en la lucha de Navarra por recuperar su plena soberanía. Gaur, 21. mendeko Iruñan, Nafarroa osoko errebeldeak bildu gara berriro. Injustizien aurrean altxatzen jarraitzeko deiari erantzunez, duela 500 urte baino gehiago lapurtu ziguten burujabetza berreskuratu nahi dugula argi eta garbi esateko. Hoy, la Navarra roja insumisa, la valiente y comprometida, la inquieta inconformista, la que cree y confía en decidir su futuro, se está moviendo, está viva y estamos seguras de que cada vez somos más quienes queremos construir una república de iguales. 21. mendeko Nafarroa eraiki behar dugu. Berdintzalegoa, inklusiboagoa, feministagoa, berdeagoa, solidarioagoa, askeagoa eta euskaldunagoa izan denen Nafarroa. Burujabetza Euskal Errepublika erdiesteko bide bakarra da. Gure bizi baldintzak hobetzeko tresna da. Burujabetza askatasuna da. Jak ezagun beraz gure onena, lapurtu ziguten burujabetza lortzeko. Jak ditzagun eskuak, jak ezagun burua, bihotza, Nafarroa maitatu, pentsatu, eta ekin, denok elkarrekin, altxa Nafarroa, gora utarrak! Gora Nafarroa errebeldea! Gora!